Goizeko 8:30 dira dagoaneko, eta badakizue tarte hau hartzen dugula, minutu batzuk hartzen dugu ordu honetan egunero baten bategaz barriketan ibilteko. Eta gure gaurko kontu aldira, Xabier Jimenez, Ezker Anitza alderdiko Bizkaiko koordinatzailea gonbidatu dugu. Egunon, eta ongi etorri. Egunon, eskerrik asko. Bueno, gai asko dauko da hemen paperetan, zurekin hurrengo minutuetan kontu aldirako, baina aktualidadeak agintzen dau eta Bartzelonako atentaduaz itandu behar dutzut. Bai, atentantu gainera, oso mingarria izan da, guztiz zentzugabekerian inoren buruan sartzen ez den gauza bat izan dalako, eta biktima pilo egon direlako, eta gainera leku askotako eta klase sozial askotako biktimak izan direlako. Guztiz kondenagarria den zerbait da, eta eskertzekoa da, gutxienez lehenengo orduetan izan den baita ere batasun politikoa, Rajoy eta Puigdemonten arteko argazki bat ikusi dugu gai honetan gutxienez batasun bat erakutsiz, eta nik uste dut hori dela bidea. Guztiz antidemokratikoak, guztiz gorrotagarria diren ekintzauen aurrean batasun bat aurkeztu behar dugula, eta politika edo bakoitzaren interes partidista alde batera guztia, ezta? Eta nik hori da azpimarratu nahiko nukela, eta jakina, biktimen familiei alkartasun osoa, eta zauritzui alkartasun osoa baita ere Euskaditik. Gaur jihadismoaren kontrako ituna batzartuko da, berriro bilera egingo dabe, zuepe, bertan, begirale izango sari, holan erabaki dozue parte hartzea, orain arte be, holantzik parte hartu izin dozulako. Bai, azkenian, jihadismoaren aurkako edo borroka horretan nik uste dut aurpegi ezberdina dituela poliedroak. Itun horretan planteatzen dana da koordinazio poliziala eta horrelako neurriak, baina guretzako bai beste bide batzuk ere badaude integrismo erlijiosoaren kontra borroka egiteko. Batez ere kontutan izan da, orain arte, terrorismoan ibili diren pertsonak edo euren burua beste egin dutenak, jende asko hiltzen eta bar, klase sozial basuko pertsona ziela. Horrek zer esan nahi du. Jihadismoa batez ere auzo popularretan daukala bere erroa, eta batez ere langabezia eta esklusio sozialean bizi den jendearen artean. Aberatzak ez dira furgoneta bat hartzen eta Bartzelonan Rambletan sarraskiak egiten edo trenetan euren burua inmolatzen. Klase sozial basuko pertsona dira. Eta zentzu horretan bestelako neurriak ere hartu behar direla integraziorako eta esklusio sozialen horren kontra borroka egiteko, baita ere horrela, jihadismoaren kontra borroka egiten dalako. Erizpide hori edo beste ikuspegi hori ez da aintzat hartzen, eta guretzako polidoren beste aurpegi guztiak ere kontutan hartu behar dira. Eta uste dozue itun horretan, holango ape jasota egon beharko litzakezela? Naita nahi ez bakarrik ituna, nik uste dute gizarte moduan kohesio sozial batera joan behar garela, eta auzoiek horrelako beharra dituzte. Ez bakarrik jihadismoa jaiotzen dalako bertan, baizik eta ultraeskuinak ere azken boladan auzo herrikoietan daukalako bere zehazka edo. Nik uste dut Frantzia horren paradigma itzela dela, bai Marseillako Felispiat edo Paris inguruko banlieue ezberdinetan, bai jihadismoaren zehazka baita ere ultraeskuinaren zehazka daudelako, eta hori da estremismo horiek elikatzen dituen, hau da, pobrezia eta esklusio soziala. Gurera etorrita eta justu ontzi ultraeskuinerrak ditu dozuz, nabarmendu behar dugu atzo hartxandan, gerrari eta gerrako gudari eta miliziarrei omen egiten dutzen monumentu horretan, agertu dirala pintadak, ez? Holangoak sarriago gertatzeko arriskua egolitike? Nik uste dut zorionez isolatutako kauso bat izan dela, baita ere Begoñako igongailuan Espainiako bandera bat zintzilatu egin dabela, eta falangeko talde batek aldarrikatu dauela. Nik uste dut gehiengoak kanpotarra direla, kanpotik etorritako jendea, baina ez da kasu bakarra, hemen Bilbon, bai falangistak, bai ultraeskuindarrak euren manifestazioak eta euren horrelako ekintzak egin dituztela. Lehen esaten nebana, kontuan dezibili bergara talde hauekin, gainera ere
horrelako atentatuak egoten diren ostean beti dago horrelako ultraeskuinaren errepunte bat, eta Bartzelonan gertatutako manifestazioak eta nola auzoetako jendeak geldiarazi dituen eredugarria da, eta Bilbon ere horrelako erantzun bat artikulatu behar dela uste dugu. Behin ere, kondena osoa, eta zentzu bakoa da, torturatzaileak, estatu kolpea mazutenek, biktimen ondarea den aztarna horretan beste atentatu bat egitea. Onartezina da. Gogoratuko dugu, sarea antifasistak deituta eukala gaurko konzentrazio bat, eta tartean gaurko konzentrazio horretan, txosnagunean egingo den konzentrazio horretan, hartzandako aztarna monumentuak jaso dauan, eraso hori be gaitzestuko dala gaur arratzaldean. Joan dan astean, Zel enpresako beharginek egindako protestetan parte hartu zenduen, gogoratuko dugu hor 300 bat behargini eragiten deutzela, papergintza enpresa honek bizi dauan erregulazio mehatxu honek, eta zuek zuzenean Eusko Jaurlaritza jodozu enpresa horrek bizi dauan egoeraren erantzule. Bai, jakina. Gainera, kasu honetan erantzunkizun zuzena daukatelako, ez da. 300 lanpostu dira Enkarterrin, gainera Enkarterrik daukan egoera sozialarekin kolpe gogorra da. Gogoratu beharra dago Enkarterrin desenplegu tasa 19,6% inguruan dagoela, hau da, Bizkaiko altuena dela, eta gainera 2016 urtean desenplegu tasa igo den eskualde bakarra izan dela, eta kasu honetan gainera Eusko Jaurlaritza seinalatzen dugu erantzule gisa, berak orain arte edo maiatzer arte enpresaren akzioen 45% zuelako. Hau da, gehiengoa edo gehienetarikoa zeukan akzioen gehienetarikoa zeukan agentea zalako, ez da. Gainera, ez bakarrik akzio horiek saldu izana, baizik-etaren nola saldu izan dituen. Hau da, langilekin berbarin gabe, atzotik gaurkorako prozesu batean, eta gainera enpresa zegoen egoeran egon da, ezta. Eta gainera egunean bertan, Eusko Jaurlaritza akzionariotik irten zen egunean bertan, hartzeko dunen konkursoan sartzen da enpresa. Ezke gainera gero beste gertakari batzuk izan dira egoera kafkian honetan. Ekainaren 6an izan zan bai, argia moztu zieten. Enpresak martxan ari zirela. Horrek dakarren arriskoarekin makineria dago, langilea dauz lanian eta bapatean argia juten da. Eta gainera konturatzen dira urtarrietik, hau da, Eusko Jaurlaritza akzionarioan zegoen momentu batetik argia indarra ordaindu gabe zeola. Azkenean ulerte zina da nola egoera horretan dagoen enpresa batean Eusko Jaurlaritza erantzule izan da, erantzule zuzen izan da, nola ospa egin duten. Badakigu, legebiltzarrean galdetu egin dugu, denbora baterako babesa zala eta bar. Baina orain enpresa etekinetan sartzen ari zala, orain benetan egoera on batean eta lasai saldu alizateko eta irteteko, Eusko Jaurlaritza bertatik irteteko bidea zeola, berehala edo nola egitea, ez dio mesederako egiten ez enpresari, ez eskualdeari ere. Eta hori, hemen bakoitzak bere erantzunkizun hartu behar dau, eta Eusko Jaurlaritza kasu honetan gainera, eskualdean enpresa estrategiko batean izan duen jokaera guztiz asolagabea da. Eta gainera, ezin da ulertu da nola 145 izan da, nola, Eusko Jaurlaritzak esaten zuen, etzekiela, ez egoela argi, hori argindarrarena, azkenean diru publikoa zegoen sartuta enpresa horretan, eta nola da posible diru publiko egonda enpresa horren kontrola eta nola baiteko gardentasun bat ez egotea Eusko Jaurlaritzaren partetik. Inbertsore barri bat agertu eta lantegiak bisitatu ebasala jakin genduan joan dan astean, baina ez da gehiagorik zabaldu. Esperantza ispi bat zabaldu da, baina horretan dago momentu albistea. Bai, egia da, azkenean Zoritxarrez Bizkaian ohitzen ari gara inbertsore bat agertuko dalaren zurrumurrarekin, ez da? Baita ere gogoratu beharra dago, La Navaleko langileak ere jarraitzen dabela del dago inbertsore hori itxoiten, kapital ampliazio bat egon zala, kapital ampliazio horri itxoiteko hilabeteko epe eman ziotela ekainaren 7tik, uztailaren 7ra,
Uztailaren 7an etzela agertu, 13an agertu zala, eta esan zuela, bueno, denbora pixka gehiago behar zauela, abuztuaren 7 arte, eta abuztuaren 7 pasatu da, iraian sartuko gara, eta Manuel del Lago ez da agertu, dirua ez da agertu, eta kasu honetan Lanabalen bai, ia mila lanpostu daude jokoan zuzen eta zeharkakoen artean, betiko kontua, zurrumurroa bai, baina azkenean politika industrial potente bat behar dugu, eta zoritzarrez, kanpotarren edo kanpoko kapitala itxeten egon beharrean gure instituzioak izan behar dira industria politika egiten dutenak, eta kasu honetan estrategikoak diren enpresa horietan laguntza eman behar dutenak, laguntza zehatza. Arlo horretan bada beste gai bat, eta bereziki Bizkaiari jagokona, jarduera ekonomikoaren gaineko zerga, zuek eskatu duzu estatuko gainontzekoak daukienakaz parekatzeko, Aldundiari eskatu dutzazu hori, hain zuzen be, arlo fiskalari jagokonez paradisu txiki bat dala eritxita eskatu dutzazue. Azaldu iguzu pizkat, zer dan zehatz mehatz? Bai, ekonomian jarduren gaineko zerga hori da, lurralde mailan arautzen den zerga bat, baina udalerriek kobratzen duten zerga bat. Hau da, foru aldundiak edo batzar orokorrek arautzen dute, baina dirua batez ere udalerrietara joaten da. Eta Bizkaiaren kasuan hori kobratu egiten da 2 milioi euroko gorako negozio volumena duten enpresentzat. Hau da, egoera bakarra estatu osoan. Bai Gipuzkoa eta bai Arabak milioi batetik gorako enpresei kobratzen dietelako, eta baita ere beste estatuko puntuetan. Guk hori nahi dugu, erreforma hori egitea, eta orain sailburuak eta aldun orokorrek esan ebenez, udatik bueltan erreforma fiskal bat egiteko aukera zegoela, eta hori adostu behar zutela, guk unirrementeriari luzatu egin dugu proposamena. Behar dugulako bebai, zerga horiek kobratu alizatea besteek dituten egoera berdinean, paraidezu fiskal txiki horren egoera eman ez dadin, eta baita ere, eta hori da guri gehien kezkatzen gaituena, orain arte nahiko itota dauden udalerriak laguntzeko. Batzar orokorretan astero ez, baina hilabetero agertzen dira udalerriak esaten, azke guk hezkuntza batu ditugu, baina askotan foru aldundiak kubritzen ez dituen zerbitzu batzuk emantzen ditugu, jendea udaletxera etortzen da eskatzen, eta arazo bat egotekotan udalerriak dira lehenengo erantzuleak, eta sikiera emergentzia erabaten erantzun behar dutenak. Eta errealitatea da Bizkaian, naiz eta udal lege berria egon, eta naiz eta, suposatzen da, eskuduntzen simplifikazio bat egon den, udalerriak oraindik itota daude, eta funtzionatzeko baino dirurik ez daukate, eta askotan eskatzen zaien politika egintza egiteko biderik ez daukate. Horregatik gustu dugu neurri hau martxan jarrita, progresitate fiskal handiagoa egongo dala, Bizkaiak ez du paradisu fiskal efektu hori izango, behintzat gai honetan, beste zerga batzui dagokienan ere eztabaidatu leike, eta udalerriak nolabait beste diru sarreratxo bat izango lukete egunerokoan martxan jartzeko. Eta gainera, Araban oraintxe jarri dute martxan, izan ere urrian uste dut eztabaidatu zala batzar orokorretan, EAJ, PNV, PP eta PSek ezetz bozkatu zuten, bertan berautzi izan, eta orain aurrekontuak onartzeko dekretu foral baten bitartez onartu dute urrian ezetz esandako neurri hori. Zergaitik Ramiro Gonzálezek ulertu dau beharrezkoa dela. Azteko bidezkotasuna dako, eta euren udalerriek itota dauzelako, eta horrelako erraminta fiskala behar dituzte. Azkenean, euren Bizkaiko udalerrien onurarako den neurri bat dalako. Denpora gitxi daukagu, eta amaitzeko gai gozoagoetara bueltatuz amaitu gerako neuke, aste nagusia ospatzeko aukerarik izan dozu, ezta? Bai. Giro ona dago kalean. Bai, ederra, jende pillo, gainera eguralderekin momentuz sorte izaten ari garaz, izan duguna abuztuak kontutan izan da enekien ni, baina bai. Dana dela, eskerran hitzakoek beti be errebindikazioarako tarte hartzen dozu, eta urtero egiten diran animalia ikuskizunak salatzeko deiagaz bat egiten dozu, ez? Bai, jakina, manifestaldian egongo gara gainera,
astezken uste dela. Eta, bueno, argi eta garbi dago, hainbat kolektibok eskatzen duten moduan, bai zezenketen kontra, eta baita ere zirkoen animaliak erabiltzaren kontra gaudela. Nik uste dute, bueno, animalien duintasunaren kontrako zerbait dela. Kultura eta tradizioak limite bat izan behar dauela, eta limite hori nik uste dute animalien eta norbanakoen duintasuna dagoela, eta jakina, guk bai alkateari eta baita arduradunei eskatzen diegu behin betiko honekin amaitu behar dela, por txerto, Gasteizen egin duten moduan. Zai, Gasteizen animalidun zirkorik ezin da sartu, eta zezenketarik ezin da egon. Zai, dute, azkenean ez da alderdi politiko kontu bat, baizik eta duintasun eta norbanakoaren eretzi kontu bat, ez da. Xabier Jimenez, Ezker-Anitzako Bizkaiko koordinatzailea, eskertzen dutzugu, benetan gure estudiotara aurreratu eta zeure iritsia ekarri izana. Hurrengora arte. Hurrengora arte, bai.